Gaur, Txiki eta Otaegi gazte independentistak fusilatu zituztenetik 50 urte betetzear dauden honetan Zarautzen elkartu gara. Hemen elkartu gara gauden tokitik metro gutxira bizi zelako Txiki. Hemen hartu zuelako kontzientzia abertzale eta ezkertiarra. Hemen margotu zuelako lehen aldiz pareta. Eta hemen aritu zelako bere lehenengo zeregin militanteetan. Finean, hemen lotu zelako inongo zapalkuntzari gabeko Euskal Herriaren aldeko borrokara. 50 urte betetzear daude Juan Paredes Txiki eta Angel Otaegi askatasunaren alde borrokatzeagatik fusilatuak izan zirenetik. Hain zuzen, askatasunaren aldeko borroka eten eta berau deusestatzeko hil zituzten. Baina ez zuten lortu. Hamarkadaz hamarkada Euskal Herriaren independentziaren aldeko borrokak ez du etenik izan. Horregatik gaude gaur gu hemen. Horregatik gaur Euskal Herriaren askatasunaren aldeko borrokari bere onena emateko prest dagoen belaunaldia bagaudela erakusteko bildu gara. Beraiek egin bezala, inongo zapalkuntzari gabeko Euskal Herria egi bihurtu arte etxiko ez duen belaunaldia gara. Eta bai, Txiki eta Otaegi gazteen figura lehen lerrora ekarriz egiten dugu. Ez bakarrik aitortza ariketa gisa. Txiki eta Otaegi lehen lerrora ekarri eta hamarkadetako borrokari begira jarri gara. Indarrak hartu eta inoiz baino premioa gehiago dagoen garaiotan independentziaren aldeko borrokari bultzada berria emateko. Arraunean egiten den bezala, atzera begiratu eta elkarrekin indarra eginez aurrera egiteko. Norabide horretan lanean aritu gara azken hilabeteetan. Ehundaka herritan, milaka gazte elkartu gara, bizi dugun garaiotan bizitza bizigarriak izateko eta gure herriaren biziraupena bermatzeko bide bakarra independentzia dela aldarrikatzeko. Datorren igandean beraz, hitzordua dugu. Iraila horen 14an, gazte independentistok Donostiako kaleak hartuko ditugu independentziaren aldeko borrokari bultzada berria emateko. Izan ere, aurrera pausu bat emateko garaia da. Munduan zehar kaosa da nagusi. Krisia, gerra, oldarraldi erreakzionarioa, sistema kapitalistaren azken hamarkadetako ereduaren agorpena eta agertoki bortitzago baten hasiera. Gazte, zein oroar, herri sektoreak zapaldu eta are babesgabeago utziko dituen olatu bat. Era berean, Euskal Herriaren biziraupena kolokan aurkitzen da. Gure herria ukatua da. Gure hizkuntzaren aurkako oldarraldi oso bat dago martxan eta gure ikurrak jazarriak dira. Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidea ukatua eta aipatutako bidegurutze globalaren baitan herri gisa erantzuteko tresneria lapurtzen digute Frantziar eta Espainiar estatuek. Horregatik, ezker eskuin astinduko duen bultzada behar du herri honek. Garai honen neurrikoa izango dena. Bizi dugun garaiotan gazte zapaldurik biziko ez den jendartea eraiki eta gure herriaren biziraupena bermatzeko bide bakarra independentzia delako. Ez dago besterik. Hamarkadetako borrokak nahikoa baldintza sortu ditu. Horren adierazle da azken hilabeteetan egin dugun lana. Atzo, Bilbon laueltarekin gertatutakoa, edota irailaren 14an egingo duguna. Gazteok prest gaude. Gure herriak behar duen bultzada berri hori eragin eta askatasunaren aldeko borroka muturreraino eramateko. Horregatik, dei egiten dugu irailaren 14an Donostian mobilizatzera, independentziaren alde mobilizatzera, Euskal Herriaren alde mobilizatzera. Borrokak ekarri gaitu honaino eta borrokak eramango gaituelako askatasunera. Ekin eta bultza askatasunera!